Udako oporrak hartu baino lehen, emitituko dugu, denboraldi honetako azken poliedroa. Eta horretarako, apur bat zapore ona usteko, gonbidatu dugu Iñaki Moskoso. Iñaki Moskoso da Pirulo Show talde, umore musika taldearen abeslaria, eta berarekin mintzatu gara Laudioko jaietan printzipioz egingo dute taldearen agurra, eta bere ikuskizuna izango da Pirulo Show. Horregatik, historiari buruz eta zenbait pasadizo ezagutzeko, hitz egin dugu berarekin, eta, zuekin partekatuko dugu orain elkarrizketa hau. Eta esan bezala, gaur Iñaki Moskoso dugu, bizitari bitzia gurean, eta Iñaki, gurekin zaude, nolabait, berresteko Laudioko jaietan izango dugula kontzertu eta hitzordu berezia, ezta? Hori da. Aurten egingo dugu zer, 10 urte pasa dira, 11 urte gure azken jaietako kontzertutik, Pirulo Showtik. 10 urte gure azken kontzertutik, Jose Luis Nomines con el Ojo de Cristal taldearen azken kontzertu izan zen orain dela 10 urte, eta ekartuko gara berriro, baina Pirulo Show egiteko, agurra emateko gure ikuskizunen. Eta zergatik erabaki duzu hau izatea agurra? Ez duzu aurre ikusten 60 urterekin edo 70 urterekin beharrezkoa izango denik Pirulo Show berpistea? Begira, gusta zaigu pilo bat elkartzea, bakarrik afari bat egiteko. Gero eta medio gehiago daude, hori egiteko, daukagu mugikorrak, WhatsApp, Facebook ez dakizen bat gauza, baina azkenean horrekin lortzen duzu ezetza eta gauzak atzeratzea eta ez egitea. Orduan bakarrik afari bat egiteko kosta zaigu igual 3 urte. Ez dago txarto. Claro, izan zen justu kontzertu bat egitea, Sorgineko kontzertu izan zen azkena, entxegu bat, kontzertu izan zen maiatzan, ekainan izan zen, azken entxegua, eta ja oporrak, eta ja elkartu gabe, atzeratzen, gauzak, lanpillo bat, seme alaba pillo bat, gaitzotasun pillo bat, ez daki, kriston gauza. Adina. Eta ja adin txarra, nahiko txarra. Eta, elkartuko gara berriro, zerbait egiteko, galdera izan zen, elkartuko gara agurra emateko. Utxin dugu, eta azkenean ja, gertatu dira ere gauza asko, ez da? Hori inguruan ikusten duzu hori, adina nahiko txarra, gero eta okerrago, eta orduan esan genuen, egin behar dugu, baina agurtzeko, agurrik ez ezer. Zen gure azken kontzertu, ez genekin izango zela gure azken kontzertu. Orduan, hori nahi duguna da elkartzea berriro, eta, zer ateratzen den, ez da, errepasatu, kontzertu berezi bat izatea, ezer berririk gabe egin. Ez duzu ezer berririk prestatu, naiz eta herriko realitateak ematen duen, ematen du, baina nahi duguna, da begira, balio dute, abesti horiek, hori dela batzuk 35 urte dauzkate, baina nahi du hori egitea eta kontzertu bat bezala, ez dakit, beste taldeak bezala, guk daukagu gure diskografia, Revival. Beste era batean egin da, baina bai. Eta, zera, nola, ez dakit nola doan, orain Pirulo Show proiektu, ez dakit batzen ari zareten serioki, edo oraindik daukazuen dana apur bat ez nahiko, ondo. Beste urtean, urriaren, azken asteburu batean, elkartu ginela, eta egon gara hiru astero, 2 astero, orain astero elkartzen, eta adibidez, aste honetan, egin du entxegu bat, musika entxegu bat, antxerki entxegu bat, mikro antxerki bat, bi mikro antxerki egongo dira baita ere, eta egingo dugu, inoiz egin ez dugun
dantza egiten duen jendea, Aha. txegu berezi bat, Osea, beraientzat. dantza gorputza izango zu, Ba, ez? hori da, Nacho hori da. Cano bezala. Hora da, multidisciplinar, osea, egiten dugun gauza guztiak, ba, hori sartzea, ba, bideo eta hori ez dugu egingo, zen ja izango da, ba, dugu egitea, kontzertu Mhm. eta, bai, bakarrizketak egongo dira, saltzeko pizka bat abestia, baina abestiak ja azalduta dago, igual berrientzat, eta Mhm. jende gazteontzat, pizka bat jakiteko zertaz doa, eta, bueno, baina nahi dugu hori, Mhm. kontzertu Eta bat. agian badago jende gaztea, ez dakiena, zer den Bai, Pirulotxou, por bat, nola salduko zenuke zer den? bueno, lehenengo egin duna da ateratzea, bari, Pirulutxoko hain txarrak ez diren, 25 abestia, bizka hori, rekopilatorio hori, Mhm. ez dakit, dago linka bat, dago hor, sare sozialetan eta WhatsAppen bidez, eta 25 abestiak izango dira hau. Mhm. Eskatu beste bat, hauek izango dira. Orduan pizka bat, ba, gazteagoentzat, entzun abestiak galdetu gurasoei. Hau da, nahiko garrantzitsua zen, karo, kontestuan jarri egin behar, Bai, gauza entzun batzuk zertaz, adibidez, ez dakit Roberto adibidez abestia sartuko duzu, bai, karo, gaia referente horiek hori egongo da dira. mitiko, bai, hori, hori, joko dugu, ziur. Mhm. Eta, bueno, adibidez hori, ba, Roberto buruz, ba, pizka bat azaldu historia, baina, bueno, ba, aurretik azalduko dugu, ez da? Ba, Mhm. bizketa azalduko dugu, zelan den laudio, zelan ikusi dugu laudio, ze izan da guretzat, ez da? Mhm. Azkenean hori laburtzen dugu gure abestiekin, hori laburtzen dugu, ez da? Ezagutu dugun laudioa, eta gu nahi genuen laudio hori aldatzea. Hala, behintzat, ez dakit, desberdin bat. Mhm. Batez ere divertigarriagoa egitea, hala, asmatzea, hala, pentsatzea hortaz, eta horretaz, ba, gure ikuspuntua. Horregatik ojoi kristal, eta hori, Mhm. ez da? Kristalesko beira, ba, eskerea, hori da asuntua. Eta, bueno, ba, printzipioz joko dituzue. Beti dira bertsioak, ez? Abesti nahiko famatuen bertsioak, eta gero sartzen dituzue zuen... Ba, gureak ere, egongo Ah, dira, bai, zuenak ere. Eta gero sartzen dituzue zuen letrak apur bat laudioko errealitateari buruz, edo... hori da. Ateratzen gara mosorotorik, hartzen dugu abesti famatu bat, normalean, beste batzuetan, ba, gureak ere, ba, dauzkagu, laudioko jaiak, abestia adibidez. Eta egiten duguna, pertsonai bat hartu, ala, gertakizun bat, ala, asmakizun bat batzuetan, eta, bueno, hori, ba, forma eman, eta letra jarri itxak, alde moduan jarri, eta, bueno, eta beti egiten dugu azalpen bat. Mhm. Azalpen pixka bat, ba, umore pixka bat emateko ja asuntoa, eta jendea, ba, osartzeko. Ez du. Eta, bueno, nola hasi zen, bueno, noiz eta nola hasi zen Pirulotxou, ze ja, denbora dezente pasada, Pirula irratitik sortu zen, Pirula irratia askorentzat, ba, ez da, agian ez da ezaguna Bai, izango, ez dakit aipatu igual duzu. ezagutzen dute, ba, uinak irratia, Mhm. eta zen antzerako irrati bat, bueno, beste medio batzuekin, gitxiagoekin, eta, bueno, hasi zen 1996 eta 86an hasi zen irratia, eta guen eukanan irratsaio bat, sobremesa, sobrepesa, sobrepasa, ba, humorezko irratsaio bat, eta ideia zen, ba, zergatik ez du ateratzen kalera hori irratian egindako gauzak, abestiak, ezaki, kontakizunak eta hori, zergatik ez du ateratzen kalera, eta bari, jendea pues, ba, ikusteko ba, egiten duguna, ba, jendearen aurrean egitea. Mhm. Eta, bueno, hori izan zen, hirugarren urtea, irratiaren hirugarren urtea, hurrengo artean ja, egin genuen azken irratsaioa, gure azken irratsaioa, eta ja, irratia ere, itzi zen. Mhm. Eta zein izan da Pirulotxouren ibilbidea, zen gogoratzen dut, garai batean uste dut, kontzertu bakarra egiten zenutela, ez laudioko jaietan, Ba, baina plaza zegoen lepo, zegoen jendez gainezka. Gero ja, eman dituzue kontzertu gehiago, ba, euskarri ezberdinak, batzutan hori ez ziren elektrikoak, akustikoak ha, ziren,
nolako izan da zuen ibilbide, zuen. Bai, asuntoa zen, hori, lehengoa, ba, ikatzen ginen, igual, hilabete bat, kontzertua egiteko, Bedeko jaietan, eta, venga, alden moduan, eta azkar, baina gero eta landuago, ziginen gauza lantzen, gehiago lantzen, eta ja, azken pilotxoak, dago ja, ia urte bateko lana. Orduan pentsatu genuen, urte bat, lan eta gero bakarrik kontzertu batean dena emateko, eta bertan bera, posibilitatea zen bertan bera geratzea, ala zerbait txarto bateratzea. Orduan, ja zigine, joango gara beste leku batzuetara, lehengo laudio, igual taberna batean, jotzen genuen, taberna batean, zerbait hori errepikatzen genuen, egindakoa. Gero ja ziginen, zergatik ez dugu egiten, aurretik, froga moduan, ikusteko zelan doan abestiak eta kontakizunak, eta gero ja, zergatik ez joaz adibidez Lemoan egon gara pilo bat, hango gaztetxean, jotzen, zeukan fanzin bat, hori gure humore antxeako batekin, eta orduan hori kontakizunak egindakoa, han zeuzkaten beraiek kontakizunak, orduan, hori, elkartuke bat egin genuen, eta, ematen genuen ara abesti berriak, ala gure abestia, baina eraldatu da, pizka bat. Ateratzen nahiko ondo, atera zen, eta, egon ginen hori, azkenean, egon ginen ere Gipuzkoan, Alegin, eta Madrilen, ere, 2006 urtean, han egon ginen, ebe salafamatua, eta, egon ginen hor leinoa aurkezten zuten bere diskak, eta, hor egon ginen ere, jotzen, eta, izan zen, aprobetxatu hori, txegu, egiten genuen txeguak, eta hori, pizka bat aprobetxatu, beste, emateko beste dugu. Eta, urte luze hauetan, zein unerekin geratzen zara? Fase, une bakarra hautatzea zaila da, izan dako agatik, eredu ezberdinak erabili dituzuelako, baina, holan zuri bereziki divertigarria edo unkigarria iruditzen zaizun bat, zein da? Niretzat garrantzitsuena izan da jendea. Niretzautik pasaren jendea. Ia un pertsona, horrein gara beraiekin harremanetan jartzen berriro, batzuk hori pizka bat posibilea den, etortzea zerbait egiteko, alabentzat egoteko. Azken abestian ateratzeko, ala zerbait. Eta, pasaren jendea izan da, niretzat, garrantzitsuena, zen bakoitza ematen zuen, berre barruan zeukan onena, ikuskizunen alde. Pirulo txoguaren alde, eta, pertenentzia sentimendu hori, badauka jendea, eta mantentzen du oraindik. Zuek izan dituzue punkia, heavyak, izan dituzue... egon da... Santa Lucia bezbatzakoak... Badago, badago jende desberdin pilo bat, eta, Charlie egon dela, hori, batxaba horrein dago lehendakaria den, Txema, ez dakit, dago laudio nahiko ondo ordezkatuta hori da. Eta une divertigarri asko izan dituze, baina nik uste dagoela une bat zuentzat apur bat eztabaidagarria izan zena, ez? Oso nik uste oso modu satirikoan proposatu genutela ekimen bat, ez? Laudioko ergela edo laudioko leloa hautatzea, eta agian ezen atera zuek nahi zenuten bezala, ez? Hori genuen lehenengo irratian. Den zen irratian, deitu, eta esan zein den Laudioko pertsonai publikoa leloa, bai neska, bai mutila, eta instituzioa. Ordan, egin zen 2 urtez, uste dut. Eta 3. urtean egin zen, ez dugu egiten hau pirulotxo, ez dugu ematen jarraipen bat. Orduan egon ginen hori
atera ginen kalera, Maia jarri, jarri hori da, bai, hori Zumalakarra egin, eta etorri zen jende pilo bat, gainera posiblea zen, ez zen beharrezkoa erakustea, nahikoa zen, ba, igerileku karneta, edo horrelakoren bat, apalatokiena, edo horrelakoren bat, ba, bozkatzeko. Eta, bueno, etorri zen nahiko jendea, baina pizka bat eztabaida egon zen. Tu zen norbait esanez, esan didate nik erabaziko dudala, baina nola da posible, orduan, zuri esan dizuna hori, baina zer, horrek bozkatu zaizu, nola da posible, hau, nola, eta, bueno, ginen, claro, guk egin genuen kanpaina gainera guk irabazteko. Ez da, gurea zen mutsutruk kontzertuak egitea jaietan, Laudioko jaietan, ez irabazi gabe, urte bat lan egiten, eta pentsatzen genuen, ba, hori. Gainera zuek hautatzeko alegin. Bai, egin genuen kanpaina, eta, bueno, ezkena instituzio leloa bezala jebi balez atera zen. Hortaz, ba, ondo atera zen, ez da? Baina, bueno, gero atera zen jendea, egon da eztabaida, zer ematen du irabazleen izenak, bai ez, izan dugu ja baietz, egon ginen gogoratzen dut, egon ginela, bueno, hori izan zen beste goza batzuk egiteko, ba, katearen, ba, bulegoan pizka bat, hortaz itxeginte, baina, bueno, beste gauza da esenatokiaren kokapena, eta, ba, komentario bat egon zen, ba, ziur ateratzen dutela, ondo, izan zuen, Pablo gogoratzen dut, ziur ateratzen dutela, egingo dutela ondo, zeren beraiek, eramaten dute gauza hauek nahiko. Eta, bueno, nik uste dut, azkenean, normal egin genuen, zen, proposamena zen, egingo dugu hau, eta azken arte eramango dugu, eta, bueno, izenak, eta azkenean zer geratuko. Zer gertatu. Ezen duten salaketari jaso. Ez. Gainera, hori, lehenengoa izango zena, 3. geratu zen. Beraz, izan genuen joen. Herriari ematen badiozu eskumena, boskatzeko. Hori da, hor ateratako, ez da, ikaskizuna, hori izan zen. Zer den. Hori da. Baina, bueno, kompromiso zen hori aurrera egitea, eta azken momentu arte. Eta, bueno, zu nola prestatzen ari zara zure aldea dela frontman lana? Bai. Ez dakite gimnasiora joaten, zaren, ez da hoi 6.000 pasuen da, eta hori da, hori egiten, bakarrik. Egon naiz askribaloi pizka bat egiten, eta erdi lesionatu nago, momentu honetan, orduan ja, asunta da, ordu terdi bat zutik mantentzea esenatoki gainean. Hori da zure, ja crossfitari hori da, dauka gas natural, eta hori, ez da, bombonak eta hori maleiatzeko, ja, ez da. Baina, bueno, ez, nahiko gogoratzen ditut azken kontzertuak, Stone Kalambreak, eta hori, orduak pasata gero, pizka mugitzen, asko mugitu gabe, baina, bueno. Baina, bere garaian, sasoian zeunden, salto eta guzti egiten zenuen. Bai, baina erain egin behar dena da, pizka futbolin asunto da, mugitzea bakarri pizka bat horrela, eta horrela da listo. Bai. Eta, Iñakizuk, zera, pirulotxaurekin gainera, egin zentuzten uinak erratian hainbat kontzertu jodagilarekin. Bai. Baina zuk badaukazu beste lan bat, aparte, ez ordainduzkoa dena, baizik eta egin duzuna urte hauetan izan dena Laudioko musika taldeen zerrenda bat, ez? Bai, hori da. Egon nintzen, 2 urte lehenengo, eta hori informazioa bilatzen, eta gero ja, beste urte bat edo, jartzen, ordenatzen, eta sare batean jartzen, webgune batean, eta, bueno, zen asuntoa jakitea hori, ze talde egon ziren Laudin. Hasieratik, eta, bueno, informazioa bilatu, jendearekin harremanetan jartzen, eta,
oso polita izan zen, bueno, eta jarraitzi izaten, ez da? Azkenean, eh, da hori, daukaguna ez galtzea, ez da? Eta batzea, abestiak eta bideoklipak eta begira, talde honetan egon zen mutiko hau gitarra jotzen eta gero beste batean bateri jolea zen. Bueno, ez dakit, neko kurioso, izan duguna. Eta, bueno, gogoratuko diguzu noiz eta non izango den Pirulo Txau emanaldia? Hori da, Pirulo Txau, izango da Herriko plazan, berakatzegunean, hau da, asteazken batean, 21, abuztuaren 21 batean, eta gaueko 10. Eta pentsatu duzue grabatzea edo streaming bidez ematea edo zerbait edo... Espero dugu, hori, grabazio bat izatea eta argazki pilo bat. Mugikorrekin eta hori, bueno, espero dugu zerbait erotzea, zerbait polita egitea, eta, bueno, guztokoa izatea. Oso ondo, Iñaki, mil esker, animo sasoi horrekin, ez duzu lesiorik jasaten, eta, bueno, jende orori, gonbidapena, berakatzegunean, tarte hori hartzeko. Hori da. Zuen zain gaude, Animo, venga. Hasta arte.